Aro garaikidea gaur egungo garaia da. Aro garaikidea Frantziako iraultzarekin batera hasi zen. Frantziako iraultzak aldaketa handiak ekarri zituzten. Garai horretan, boterea osoa errege eta nobleziaren esku zegoen. Herritar zumeak, artisauak, nekazariak, abeltzainak eta langile guztiak. Oro har, oso pobreak ziren, lan handia egin behar zuten arren. Gainera, zerga potoloak ordaindu behar zizkiote erregeari. Herria kokotraino zegoen, eta eztanda egin zuen. 1789 urtean, Frantziako herritarrak erregearen kontra altxatu ziren, justizia eta askatasuna aldarrikatuz. Iraultza Frantziatik Europa osora zabaldu zen. Herri gehienetan oinarrizko giza eskubideak hartu ziren aintzat lehendabiziko aldiz. Mila zortziehun eta berrogeita hamargarren urtean bigarren industria erresuma batua gertatu zen, ondoren mundu zera heldu zen. Elektrizitateari eta petrolioari esker lan egiteko modua zehalo aldatu zen. Lan gehiago eta arinago egin zitekeen. Herrietatik milaka pertsona hirietara heldu ziren lan egitera. Hiriak gero eta handiagoak bilakatu ziren. Altzairuzko eraikin erraldoiak egiten hasi ziren. Garraioak izugarri garatu ziren, edozein lekutara gero eta arinago heldu zitekeen. Mila bederatziehun eta hamalauean lehenengo mundu gerra gertatu zen. Itzela izan zen, jende asko hil zen. Europan hasi zen. Printzip bat hil zuten Sarajevo herrian eta Europan ziren herriak gerra luze eta dolotsu batean sartu ziren. Europako mapa zeharo aldatu zen gerra bukatu zenean. 1926an beste gerra bat piztu zen, Espainiako Gerra Zibila. Bi talde elkarren kontra aritu ziren, bando nazionala estatua kolpe eginez gerra piztu zuena eta bando errepublikarra. Gerrak 3 urte luze iraun zuen eta hondamendi ikaragarria eragin zuen. Bando nazionalaren aurka lerrokatu zinenen, gogor pairatu zuten gerraren ondoriak latxak. Mila bederatziehun eta hogeita hamazazpian, Gernika euskaldunen askatasunaren ikurra erabat suntsitua izan zen. Gaiztoek irabazi zuten gerra, eta gizontxo honek, Frankok, diktadura luze bat hasierri zuen estatu osoan. Diktadura, bai, Frankok egintzen zuena baina ezin zen egin. 1939an beste gerra bat piztu zen, Bigarren Mundu Gerra. Alde batean, aliatuak zeuden, Frantzia Erresuma Batua, URSS eta Estatu Batuak. Bestean, eje potentzia, Japon, Italia eta Hitler buru zuten Alemania. Alemania, Europa osoa inbaditzen saiatu zen. Errusia, baina ezin izan zuen inbaditu, eta han
Errusiako negu gorrian Hitler gerra galtzen hasi zen. Normandiako lehorreratzean Amerikarrak heldu ziren Frantziara. Alemaniak behingoz jardu zuen gerra. Gerra guztietan gertatzen den legez, bidegabekeria izugarriak egin ziren, baina azken triskantxa heldu zen. Estatu Batuetakoek bonba atomika bota zutenen Japan. Mila bederatziehun eta berrogeita zazpian mundua bi taldetan banatuta zegoen. Alde kapitalista batetik Estatu Batuak nagusi eta alde komunista URSS nagusi. Garai honetan nor baino nor gehiago aritzen ziren etengabe. Armarik gabeko gerra honi gerra hotza deitu zitzaien. Eremu eta arlo guztietan batek besteari irabazi nahian zebilen. Ilargira lehenengo heltzea ere lehia horietako bat bilakatu zen. USAk irabazi zuen. Mila bederatziehun eta laurogeita bederatzian Berlingo Harresiaren erorketarekin batera gerra hotza bukatu zen. URSS desegin zen eta mundua gaur ezagutzen dugun antza hartzen hasi zen. Internet irautza handia izan da, gure bizimodua zeharo aldatu duena. Gaur egun teknologiaren iraultza gertatzen ari da. Asko aldatu da mundu aro garaikideen. Baina badira egun horran erronka pila gainditu behar ditugun. Osasungintza! Boseteak! Berdintasuna! Ekologia! Hezkuntza! Energia berriztagarriak! Gerrak!